Tabakoari buruz hitz egiten dugunean, txanponaren bi aldeak ikus ditzakegu, egunerokotasunean erretzaileak direnak edo ez erretzaileak. Badaude baita, hainbat urteren ondoren erretzeari uzten alegintzen dabiltzanak ere. Entzun dezagun debako jendarrek tabakoaren inguruan ze iritzi daukaten. Erretzailea sare? Bai, erretzailea naz. Eta nostik hasi zinen erretzen edo zelan? Zelan lagunekin kale giruan eta horra sinitzen erreten, ez dakit 18 urtekin edo, más o menos. Eta non os pentsau dozu iztia edo etorre jatzu burura? Bai, itxi indot, buelta huinaz, berriro itxi dut, eta ez naz oso erretzailea bez, baina bueno, hor bueltak agabitz. Itxi, buelta. Eta ekonomikoki ikusten dozu hori galera izaten dela erretzea edo osasunean adibidez? Dana da galera, tabakoak ez dauko ez positibua. Azkenean osasunai kalte itxen dutza, dirua kostetan dau, ez dauko logikarik erretzia, baina gauza asko ez dauki logika bizitza honetan itxen dugunak. Buruak esaten da bihazta eta listo, bastante radikal izten dut. Erretzaileak zaie? Ez. Ez ni bez. Nire inguruan ez da, toka honeko arean ez inguruan aukerarik erreteko eta iniztxat pasa burutik bez. Orduan zuen inguruan ez dago zuen jente erretzaile asko? Bai, nik badakote, kuadrian badakote erretzaia dianak, ez dianak bai, baina ez oikua da inguruan eukitzeolako jentia. Ez naiz inoz, ez dut probau egin sekule. Ez naiz. Eta non oserre dozu? Ez da ere. Eta badaukotzu inguruen jente asko erretzen dauena? Momentu horretan ez, lehen anai bik errete hauen, baina jaipe itxiutzien eta ez da honi inoz. Kuadrilla matemateko erretzeu, baina ez gehienak ez. Eta orduen, adibidez jorgan urtetzen zaren nien erratzaile pasibo moduen ikusten dozu zure burua? Bai, nahi ez, azkenean taberna baten denek erretza hau, nahi gabe kia hartzezu. Eta zein uste zu dela arrazoia jentia erretzen hasteko adibidez? Ez dakit, lehen beti izatezan hausart edo ez, planta horrek egiteko, itxura horrek egiteko, ez dakit. Gure kasuan, bai, lagunak niko goiz hasi zian, da ja ordutik, ez dakit. Segitu. Bai, nik uste dut pinat hori muten dela juerga giruan, da txuleixa hori irakusteko eta pinat horrazten dianak juergan, eta gero egunerokotasunera pasa egin da. Nik uste txikitan igual ere gurasoei ikusteie lagunek bai, erreztasunak tabakoa lortzeko eta azkenean jarraitu iteu eta kosta igual batzi guztia. Ez dakit zer esan probetan hasi zehuzar eitearren eta gero izango aditibo eta... Eta zuek esango zenduke zuei besteek erretzen daben keiak molesta egiten dutzuela? Bai, eta tokaitzen da askotan, ez? Igual inguru itxi baten ondokoa erretzen egotia, lagune izatia, eta ez zara hasiko diskutiken, baina bai, niretako ez da oso erosua. Niri personalki asko molesta egin duzte inguruan baten erreten egotia, usainak, kokeiak, eta bai ez inguruen erretian, gero erre ostean bekerturaketan danien usaina asko igartzen da. Gustauke jatzuela terrazetan adibidez jentiak ez erretzea zuen inguruen? Bai, izango dut. Bai, nire nahi xokonen ez, baina nik ulertu neke baitea kanpoan zauzen momentuan barruan ezin jozun zerbaitin, kanpoan itiko aukeri euki bezun ezin jozula prohibio hori aldati, baina isa ez dala iguala agradabliena. Irutu zait, erretzaiek eta topaulek egoela leku eta erretzeko, baina bai, izaleke terrazan molesta gual izan batzui eta bai, normal eritu zait. Zurik eiak molestetan dutzu? Batzutan bai, pixkat. Gero, kiatza hartze berropak eta garbitza jumberta eta bai. Niri ondo pentsetak, ni erretzailean az, baina tabakoa molesta bitxen duzta. Logika pura idura. Baina niri ondo pentsetak, eta azkenean lehen esan dutena, ez da ona inorrentzat, erretzaileantzat eta erretzen ez da buenantzat, onduan da buenantzat. Orduan, dana baldin bada onuragarri, danontzako onuragarrixa dana bilatzeko, ni ados nau, bilatuko gu beste metodo batzuk edo beste leku batzuk erretzeko edo itxingo gu definitivamente erretzia. Hombre, ni horren kontra bez nau, baina barruetan kendu bada, azkenien terraza baten onduen badakutzu beste bat, aize pizka badau, torte jatzu zuri dana, kasi barru baino txarra batzuetan terrazatan, orduan gaizki txapentzetan.